Kaixo denoi eta ongi etorri euskarazko Wikipedia pixka bat hobeto ezagutu eta editatzen ikasteko prestatu dugun ikastarotxo honetako bigarren bideora. Lehenengo bideoan esaten genuen euskarazko Wikipedia, Wikipedia guztiak bezala, auzolanean eraiki eta zaintzen dela. Eta bideo honetan ikusiko dugu zaindu esaten degunean zeri buruz ari gean. Aurrekoan aipatzen genuen bezala, Wikipedian edonork egin ditzake ekarpenak. Edonork idatzi dezake. Eta hori aldi berean indargune eta ahulgune da. Alde batetik, argi eta garbi esan dezakegu zerbait oso positiboa dela. Historian zehar gauza nabarmena izan da jakintza sortzeko aukera hori, jakintza sortzeko baliabideak oso gutxiren eskuetan egon direla. Eta esku horiek nahiko antzekoak izan dira gainera normalean, orokortasun batetik begiratuta, gizon zuri oksidental heterosexuala izan da jakintza sortu izan duena historian zehar. Bereak zirelako hori egin ahal izateko baliabideak. Akademiarako sarrera, liburuak publikatzea, artikuluak idaztea eta guzti hori. Baina jakintzak ahots gehiago behar ditu benetakoago, osoago izateko. Eta Wikipedia bezalako tresnek horretarako aukerak ematen dituzte. Eta euskarazkoa bezalako komunitate batentzat oso garrantzitsua da informazio guzti hori gure hizkuntzan topatzea. Oso indartsuak diren erdal komunitate zinguraturik gaude eta bestela beti joko dugu hizkuntza hauetara informazio bila. Eta aurreko bideoan aipatzen genuen bezala edonork idazteko aukera hau guztiz zabala da. Anonimotasunetikan ere egin daiteke. Eta honek, beste behin ere, bere alde onak eta alde txarrak ditu, baina urte guzti hauetako esperientziak erakusten du anonimotasunetik egindako ekarpen hoiek izugarri aberastu dutela entziklopedia hau. Baina indargune nabarmena den arren ezin uka dezakegu Wikipediaren kontra erabiltzen den argudio nagusiena ere hau izaten dela. Edonork editatu baldin badezake, nola dakit bertan idatzitakoa ondo dagoela? Fidatu naiteke, nola kontrolatzen da hau guztia? Bueno, orain ikusiko dugu euskarazko Wikipediaren kasuan kontrol hori kakotxen artean nola egiten den edo ze tresna dauden horretarako. Lehenengo ikusiko dugun elementua historiala da. Edozein artikulutan sartzen baldin banaiz, ba kasu honetan Zubero artikuluan sartuko naiz, nabarmen jarrita dagoelako, baina edozein artikulutan gertatzen da berdina. Goikaldean ikusiko dezute ikusi historia jartzen duen aukera bat dagoela. Bertan sartuz gero hemen agertzen da artikulu honek izan dituen aldaketa guztien historiala, bai sortu zenetik gaur egunera arte jasan dituen aldaketa guztiak. Zuk artikulu batean zerbait aldatzen dezun bakoitzean, ez dezu horren aurretik zegoena betirako ezabatzen. Gainean idazten ariko bazina bezala da. Beraz, egiten duzun aldaketa hori gaizki baldin badago edo zerbait okerra jarri baldin badezu nahita edo nahi gabe, ez da ezer gertatzen, beti berreskuratu daitekelako horren aurretik zegoen edizioa. Beste gauza garrantzitsu bat, aldaketa berriak izeneko pestainatxoa da. Bertan sartuz gero, hor albo batean ikusten dezuten aukeratikan, hemen ikusiko dugu euskarazko Wikipedian momentu oro gertatzen ari den guztia. Norbaitek izena eman baldin badu, norbaitek aldaketaren bat egin badu artikuluren batean, edo zerbait berria sortu baldin badu, dena hemen agertzen da. Eguneraketak zuzenean agertzeko aukerari ematen baldin badiot, bueno, abuztuan gaude, abuztuko azkenengo astean gaude, ez dut uste aktibitate gehiegi egongo denik momentu honetan euskarazko Wikipedian, baina bestela ere, euskarazko Wikipediaren erritmoa ez da oso bizkorra, eta beraz orrialde hau nahiko erritmo eramangarrian eguneratzen da, onerako eta txarrerako komunitate nahiko txikia garelako. Orrialde hau bera gaztelerazko edo inglesezko Wikipedian ikusiko bagenu, ba askoz ere azkarragoa litzateke eguneratzea. Horregatik zehaztu nahi dut, euskarazko Wikipedian horrela egiten dela, kontrola hau edo gainbegiratze hau, baina beste Wikipedia batzutan, ba beste modu batzuk erabiliko dituzte. Esan bezala, orrialde honetan ikusi daiteke zein ari den momentu horretan Wikipedia editatzen. Euskarazko Wikipedian oso aktiboa den komunitate horrek orrialde honen bidez ikusten du momentu oro zer ari den gertatzen. Adibidez, lehenengo ikusten baldin badugu hemen agertzen dena, nik ikusi dezaket Gartxoak izeneko erabiltzaileak 2020ko Espainiako traineru txapelketa artikuluan zerbait gehitu duela, bai, edukia gehitu duela. Zer informazio ematen dit niri honek? Ba, Gartxoak erabiltzailea adibidez, nik pertsonalki ezagutzen ez dudan arren, ba, bueno, Wikipediako nahiko ohiko izena da. Beraz, komunitatean konfiantza bat baduen erabiltzaile bat da, eta nik ontzat eman dezaket egiten dituen aldaketak onerako direla edo behintzat asmo honez egiten dituela. Bai, agian akatsen bat egin dezake, ba, denok egin dezakegun bezala, baina printzipioz behintzat bere ekarpenak onak izango dira.
izen gehiago ere agertzen zaizkigu, ba justu momentu honetan daukadan adibidean. Luistxo agertzen da adibidez, hori ere izen nahiko ezaguna komunitatean eta beste asko ere bai. Gero beste kasu batzuetan izenak agertu beharrean zenbakiak agertzen dira. Hemen ikusten dugun bezala. Zenbakiak agertzen direnean horrek esan nahi du norbaitek aldaketaren bat egin duela izenik eman gabe. Hau da, modu anonimoan. IP zenbakia da agertzen dena. Eta zenbaki bat agertzen denean orrialde honetan normalean begiratzen da ea zer dan egin den aldaketa, ba askotan aldaketa onak diren arren, beste batzutan vandalismo kasuak izaten direlako. Kasu honetan adibidez, hemen agertzen den zenbaki honek ikusten dugu Eneko Asperen artikulua editatu duela. Zenbaki bat izanik, IP anonimo bat izanik, nik badaezpada begiratuko dut ea zerin den egin duen aldaketa. Ea vandalismoa den, ea nahita gaizki egindako zerbait den, edo besterik gabe ekarpen bat izan den. Begiratuko dut hemen ezberdintasunari sakatuz, eta ikusten detena da, informazio bat gehitu duela, ba Eneko Aspe historiako NASAko lehenengo fisikari euskalduna bihurtu zen 2018 urtean. Bale, gehitutako informazio bat da, ez da vandalismo kasu bat, beraz, ondo. Gaizki egindako zerbaiten kasuan, beste wikilari batek zuzendu dezake egindako kaltea historialera joan eta aurretikan zegoen edizioa rekuperatuz. Horretaz gain, wikilarien artean badaude administrariak diren batzuk, eta hauek badute ba, gaizki eginduen IP hori edo gaizki eginduen erabiltzaile hori zigortzeko aukera. Zigorrak izan daitezke, ba, editatzeko aukera blokeatzea ordu batzuetan zehar edo egun batzuetan zehar. Horrek ez du esan nahi, erabiltzaile berria baldin bazara eta nahi gabe hankasartzeren bat egin baldin badezu artikuluren batean zigortua eta blokeatua izango zarenik. Ez, normalean nahiko ondo ezberdintzen dira vandalismoa eta nahita gauzak gaizki egiten dituzten erabiltzaile horiek zein diren eta hasiberriek izaten dituzten arazotxo horiek. Eta komunitateak bigarren hauei laguntzen die hobetzen eta laguntzen die akatxo horiek zuzentzen. Gune hauetaz gain, komunitateak baditu propioki eztabaidarako edo elkarrizketarako diren guneak. Hauetako bat txokoa litzateke, eta txokoan, ba horixe, gairen bat baldin badago komunitateko kideen artean hitz egin eta erabaki behar dena, txokoan proposatzen da eta hor bakoitzak bere iritzia emateko aukera dauka. Honetaz gain, artikulu guztietan ere lehen ikusi dugu historiala bazegoela, historialaz gain badago hemen goian ikusten den beste pestainatxo bat ere, eztabaida izenekoa. Berriz ere Zuberoa artikulura joan naiz eta sartuko naiz eztabaida pestainatxoan. Kasu honetan ez dago eztabaida gai proposamenik eta ez dago honen inguruko diskusiorik, baina bueno, gune hau litzateke artikulu konkretu baten inguruan eztabaidaren bat baldin badago edo edizio gatazkaren bat gertatzen baldin bada, horri buruz hitz egiteko gunea. Gutxi gora bera, hauek lirateke euskarazko Wikipedia zaintzeko erabiltzen diren baliabideak. Eta komunitateari buruz hitz egin ondoren, datozen bideoetan, artikuluak praktikoki sortzeko jakin beharreko elementuei buruz hitz egingo dugu. Hurrengora arte!